Ezkaba mendiaren inguruko arazo oso larria da, eta orain guk ere lantzen ari gara. Adibidez ere, Balkaldera inguruko fosa kolektibo horren inguruan gaur ere lantzen ari gara, eta baita ere Salamanca inguruko fosa baten bila ere gaude, ez? Hori egin beharreko lana hemendik aurrera. Orain arte, azken hamarkadan 121 gorpu atera dituzte handik eta hemendik Nafarroan. Horietatik 88 euren familien esku dira. Orotara 45 toki ezberdinetan mugitu dituzte lurrak Aranzadi zientzia elkartearekin batera. Lan mardula oraindik ere, mardula bezain zaila, eraildakoen nortasuna jakiteko oztopoak salatu baitituzte gaur Iruñean. Hori dela eta Nafarroan memoriaren lege propioa osatzea proposatu diote foru legebiltzarrari. Pero facilitaría mucho la investigación, porque nosotros a veces nos damos con muros y muros y muros y muros. Esan bezala Salamancan, Bankan eta Ezkaba mendian dituzte hurrengo erronkak identifikatu gabe geratzen diren gorpuendako eremu bat zabaltzea aldarrikatu dute.